Gure lehendabiziko gonbidatua Colin Williams da. Cardiff eta Cambridgeko unibertsitateetatik datorkiguna. Galestarra da, eta galestarra erabiltzeko hurbilpen eredu desberdina probatzen ari dira bertan. Ekimen berriak jarri dituzte abian, eta hango esperientzia geurea ekartzeko modukoa dela iruditu zaigu. Colin Williams, Cardiff Unibertsitateko Wells Scholeseko soziolinguistikako ikerketa irakaslea izan zen, eta gaur egun ohorezko irakaslea da bertan. Horrez gain, St. Edmund Collegeko Von Hagel Institutoko kidea ere, kide espezializatua da. Bere ibilbide profesionalean makina bat unibertsitatetatik pasa izan da, eta bestalde, Ipar Amerikako eta Europako gobernuen aholkularia izan da, gutxiengoen gaietan. Gaur egun, Galesko gobernuaren aholkularia da hizkuntza ofizialaren estrategian. Eskatu diogu hango berri zuzena emateko eta besterik gabeari emango diotitza, mesedez ardezagun, txalobero batez, Colin Williams. Thank you very much. Welcome. Thank you. Bore da, gyfeillion, cyfarch. Galesez ahorra egiten du. Derbyn yr anrydedd o chanef chi. Good morning, ladies and gentlemen. Egunon, oso pozik nago, hemen nagoelako, zuen esperientzietatik ikasi ahal izango duelako, eta Galesen zentzu berean egin dugun zerbaiti buruz hitz egiteko aukera izango dudalako. Hizkuntzaren erabilera sustatzeko proiektuak eraman ditugu aurrera, eta askok agian ezaguna izango duzuen nik esango dudana Galesi buruz, ideia honei buruz, hizkuntza transmisiari buruz hitz egingo dut, baina ikusiko duzue gure ekimenak zuen oso antzekoak direla, zentzu askotan. Eta, nolabait, zerbait aipatu nahiko nuke, oinarrizkoa iruditzen zaidalako, galdera batzuk egin nahi dizkizuet. Zer espero duzue, euskerak 375 ekimenari dagokionez, epe luzean, eta bigarrena, funtzionatzea espero duzue? Pentsatzen dut, aktivistak baldin bazarete, gobernukoa baldin bazarete, konfiatzen duzuela zuen lanean, baina komunitatean konfiantzen alduzue. Pentsatzen duzue ulertuko eta onartuko dituztuela zuen ekimenak, barneratuko dituztela, ez soilik portatuko direla zuen nahi duzuen bezala epe laburrean, baizik eta epe luzean benetan barneratuko dituztela zuen proposatzen dituzuen aldaketa horiek. Hori da benetako froga, ez da, zuen ekimenarena. Hauek dira ingelesez zuen helburuak ezagutzen dituzue. Ez dakit merezi duen esatea, baina agian honek duen elementurik nagusiena sinergia da. Badakit, hainbat sail, hainbat elkarte, aktivista sozial, erakunde, elkarrekin lanean ari direla, eta horrek, sinergia horrek errealitate berriak sortu ditzakeela. Beraz, helburu nagusia, kakuilatzea euskararen alde lan egiten dutenen arteko ekintzak, hizkuntza ohitura berriak erraz ditzaten, komunitate euskalduna indar dezaten, erantzun komunak bilatzea, azken batean zentzu horretan doaz helburuak. Galesen, hizkuntza erabileraren oinarria hezkuntza sistema da. Lehen esaten zen familia, komunitateak transmititzen zutela hizkuntza, eta hori horrela zen 70ko hamarkada arte. Galesen, familiak eta komunitateak orain ahultasuna dute. Ez dira gai hizkuntza transmisioa modu indartsu batean egiteko, eta horrexegatik hizkuntza sisteman ariketa batzuk, proiektu batzuk eraman ditugu aurrera gaitasunak sustatzeko, jendeak galesa ikas dezan. Galesen ere badugu hizkuntzaren plangintzaren ikuspegi evoluzionista gradual bat. Baditugu ekimen organikoak, hemen dituzuena bezalakoak, baina baita ere kontuan izan da erresuma batuko esparruak berdintasun bat, koofizialtasun bat ematen diela galesari eta ingelesari, eta kontuan izan da lehenengo legeak galesa zerbitzu publikoetan sartzeko, hezkuntzan sartzeko, osasungintzan sartzeko, 79koa izan zela,
kontuan izan behar dugu 36tik lehenengoz orduan jasotzen zuela Galesak estatus bat. Tudorrek abolitu egin zuten Galesa, eta horrexegatik 4 mendez etzen egon inolako aitorpen ofizialik. Mezetan erabiltzen zen, elizetan, eta beraz, 79 arte, parlamentuak lege hori onartu zuen arte, ez ziren berriro sartu ahalegin ofizial horiek Galesa bizitza publikora eramateko. Noski erabiltzen zen bizitza pribatuan, landetxeetan, harreman pertsonaletan, baina 79 arte ez zen eraman estatus ofizial horretara. 1983an, Erresuma Batuko parlamentuak onartu zuen beste lege bat, eta lehenengo aldiz gobernuko sailak ziren galesaren erabilera sustatzen zutenak. Gainera, hizkuntza eskema berri batzuk sortu zituzten, zeinak aplikatu behar ziren unibertsitateetan, ospitaleetan eta abarretan. Eta negoziatu egin behar zuten ea nola erabiliko zuten galesa, erabiltzaileen eskubide horiek bermatzeko eta galesaz egin zezaketela bermatzeko. Horri esker, galesa bizitza publikoko eremu askotara heldu da. 89an ere aurrera pausoak eman ziren, eta Galesko parlamentuak bere egin zuen bertako hizkuntza politikaren ardura. 2011an parlamentu hori aldatu egin zen, eta erabaki zuen, aukera izan zuen erabaki garrantzitsuagoak hartzeko. Lehen aukeratu zezaketen abiez ikastetxeetan atila zein kolore izango zuten, eta orain bazuten aukera eskumen gehiagorekin lan egiteko. Westminsterretik Cardiffera pasa ziren 20 eskumen inguru, eta galesaren eskumena ere gurea izan zen. Lehenengoz dugu galesen parlamentu bat galesaren erabilera legez arautu dezakeena. 2011an beraz onartu zuten hizkuntza galesaren legea, eta haren bitartez galesa ofizial bihurtu zuen bizitza publikoko eremu guztietan lehenengoz. Desegin zuen galesaren kontseilua eta bere egin zuen galesaren hizkuntza politika. Lehenengoz, beraz, gobernua arduradun egin zen hizkuntza politika hauena. Eta politika horiek arautzeko sortu egin zen Galesko hizkuntz komisarioaren irudia. 58 bat langile ditu eta irudi honek arautu egiten du galesa bizitza publikoan hizkuntza estandarrak baliatuz. Hizkuntza estandarrak eskema moduko batzu dira, eta haien helburua da pixkanaka galesa bizitza publiko, pribatu eta eremu guztietara eramateko. Pixkanaka. Beraz, lehenengoz, esan dezakegu badugula estatus bilingual ofizial bat, elebidun ofizial bat. Hemen dituzu lege batzuk, pixka bat aipatu ditudanak testu ingurua emateko. Zer eduki dugu orain arte? Kanpainek bultzatutako garapena politiketan, goiti beherako gobernuaren programak hizkuntza bultzatzeko, eduki ditugu ere lege ekimenak, galesa gero eta gehiago erabil zedin berdintasunean, eta baita ere galesaren hizkuntz komisarien irudi hori sortzea eta indartzea. Berak santzioak aplikatu ditzake, ikerketak bultzatu, horrelakoak egin ditzake, bada agintaritza bat. Eta orain baditugu hizkuntzarekin lotutako zeregin batzuk, bete behar batzuk, baina ez eskubideak. Eskubidea baldin badituzu, ziregin aurrean defendatu ditzakezulako. Beraz, bagaude eskubideak izateren maila bat, baino beheragoko horretan. Baina, zer esan nahi dizuet nik gaur? Hau dena eduki badugu, eragile hauek baldin baditugu, zergatik ez dugu ikusten arrakasta aurrera eramaten ari diren kanpaina hauetan. Zer egin behar dugu oraindik? Zer egin dezakegu galesa ingelesarekiko berdintasunean sustatzeko gurean?
eman dizuet arazoa, ez da, hemen arazo berdina duzue. Berdintasuna, ingelesarekiko berdintasuna. Nola izango da galesa, hizkuntza globalaren berdina? Nola izango da posible hori eremu publiko batean? Noski, bada erronka bat, zaila da, baina asko benetan sinetsita gaude eta pentsatzen dugu lortuko dugula. Beraz, nik aipatu ditut 10 eremu eta 10 eremu edo maila horietarako adibide bana aukeratu dut. Zuei azaltzeko zer egin dugun galesen eremu horietan hizkuntzaren erabilera sustatzeko. Ekimen hauetako bakoitzak bere eragina izan du eta beraz badago beraien arteko sinergia bat, badago ere momentum bultzada bat galesen. Azkeneko 20 urtetan batez ere lanaldia egin delako galesa hizkuntza eremu eta muga berrietara eramateko. Hala ere, baditugu gure arazoak, erresistentzia bat du gehiengoak, badago ere galesaren erabilera ez konbentzionala, osasungintzan, lege sisteman, hedabideetan. Horietan, jendeak gehiago esperu behar du galesaren aldetik. Beraz, galesari dagokionez, estandarizazioari dagokionez, ere aurrera pausoak egin behar dira, itxaropenak handiagoa baldin badira, aurrera pausoak eman beharko dituzte bai hizkuntzak, bai hiztunek ere. Kudeaketa ez da arazo bakarra, zer nahi du jendeak galesa erabili ahal izateko, horri guztiari erantzu behar ditugu. 5 eremu aipatuko ditut, familia, norberaren konfiantza, eremukako ekimenak, komunitateko ekimenak, hiri eremuak, eta baita ere gazteentzako egindako ekimenak, sare sozialak, goi mailako hezkuntza, lege neurriak, eta gaur egun urtarrilean gobernuak iragarri duen politika handinahia. Jende asko galesez hitz egitea nahi dute politika honetan, beraz hau dena elkartzen badugu eta hierarkia bat bezala hartzen baditugu, badira galesaren erabilera sustatzeko egitura bat. Eta aipatuko ditut adibide batzuk. Oinarrizkoena, hizkuntzaren transmisioa familian, ezta? Hori oinarrizko elementua da. Galesen TWF deitzen zaio. Eta TWF honek galesez hazkundea esan nahi du, baina akronimokoak inglesez familia barruko transmisioa esan nahi du. Beraz, bada sinonimo bat aurkitu duguna bi hizkuntzetan erabili ahal izateko programa hau. Esperientzia hau 80ko hamarka erdialdean hasi zen, galesaren kontseilua bultzatu zuen, nik lan egiten nuen haientzat eta unibertsitatean ere, astean bitan lan egiten nuen galesaren kontseiluan, galesa bultzatzen, ideia onak pentsatzen, Kataluniatik, Quebeketik, Finlandiatik ideia onak hartu egiten nituen, eta ikusten nuenea galesera eraman genitzakeen, horretan lan egiten nuen. Galesen jende asko duen zailtasuna da, ez badira, galesez eziak, hau da, ez badute ama hizkuntza bezala izan, ez dira sentitzen galesa hitz egiten dutenen komunitateko parte. Hori zailtasuna da, oztopo bat da, komunitatekoak normalean konfiantza izaten dutelako, baina kontuan izan behar dugu galesen 80% ez duela hitz egiten galesa. 6.000 pertsona dira galesa hitz egiten dutela esaten dutenak. Gobernuak ikerketak egiten ditu, inkestak egiten ditu, eta inkesta horien arabera 7.000 pertsona lirateke gaur egun galesa hitz egiten dutena. Beraz, ehuneko oso txiki batek esaten duen galesa hitz egin eta uler dezakeela. Alde batera utzita, idazteko eta irakurtzeko gaitasuna. Beraz, esan dezakegu biztanleriaren laurden batek gutxi gora bera hitz egiten duela galesa. Eta zer gertatzen da gainontzekoekin? Gure ustez, kontseiluaren ustez, gehiengo hori garrantzitsua da haiengana heldu nahi dugulako. Haien seme-alabak galesez ikastera bidaltzea nahi dugulako. Beraiek dira gurekin bizi diren biztanleak eta beraiek dira gure komunitatean daudenak. Beraz, badira jomuga garrantzitsua. Eta nolabe konbentzitu egin behar ditugu galesaren erabilera haien artean sustatzeko. Gauza bera gertatzen da euskararekin pentsatzen dut.
80ko hamarkadan, saiatu ginen elebiduntasuna ez ikuspegi kultural batetik jorratzen, baizik eta ikuspegi kognitibo batetik. Haurdun zeuden emakumeak, guraso izateko puntuan zeuden pertsonengana, joaten ziren profesionalak osasungintzakoak edo osasun etxeetara joaten zirenean, azaldu egiten zieten zein abantaila kognitibo zituen elebiduntasunak. Eta oso ongi idatzitako argudioak zeuden, ematen zitzaien panfletotxo batean, eta azaltzen zitzaien elebiduntasuna ona dela, ez ikuspegi kultural historiko batetik, baizik eta haien ongizaterako abantaila kognitiboak dituela, osasun hobea emango diela, haien garunarentzat ona dela, aukerak emango dizkela lanerako, eta hori Galeseko hego-mendebaldeko eskualde batean probatu genuen, eta autoritate hori zuten pertsonek, medikuek, erizainek, informazio hori ematen zieten, ez ziren irakasleak. Eta 18 hilabete geroago ikusi genuen hazkunde nabarmen bat egon zela, haien seme-alabak galesez apuntatzen zituzten gurasoen artean. Hau da, jendea animatu egin zen, beraz programa horrek arrakasta izan zuen, eta edatu egin zen Gales osora. Aipatzen ziren ere, hezkuntzari dagokienez, abantailak dakartzala, elebiduntasunak, baita ere abantaila ekonomikoak. Oinarrizko bi gaitasun horiek baldin badituzu, bi hezkuntzatan, enplegurako aukera gehiago izango dituzulako. 2016ko apirilean, kontratu bat egin zen, gobernua barneratu egin zuen, TWF izeneko proiektu hau, eta gobernuak izan zuen ardura hori, dagoeneko ez ziren komunitateak, agentzia pribatuak, voluntarioak lan hau egiten ari zirenak. Gobernuaren sailetara pasa ziren ekimen hauek, eta horrek baditu bere abantaila handiak, baina amaieran esango dudan bezala ere baditu bere desabantailak. Zer dugu gaur egun? Gaur egun sistema berri bat dugu. Galesko haurtzaindegi sistemak aurrera eramaten duena, haurrentzako Galesa izeneko proiektua dute. Proiektu honetan, nahi da lortu galesa hitz egiten ez duten gurasoek haurrak galesez matrikulatzea. Eta hainbat ekimen daude gurasoentzat eta haien seme-alabentzat. Ekimen hau oso arrakastatsua izan da ere, eta baditu eragin metatzaileak ikasle gehiago eta erabilera gehiago ekarriko dituelako epe luzean. Garrantzitsua da ere, lehen aipatu den bezala, norbanakoaren konfiantza hori, faktore psikologiko hori. Asko ez direlako seguru sentitzen, ez dira konfiantzarekin sentitzen galesa hitz egiten dutenean, naiz eta haien ama hizkuntza izan, askotan edo naiz eta gai izan lagun artean komunikatzeko, ez dira gai sentitzen zeregin formalak egiteko, adibidez, gobernuko sail batean lan egiteko, edo errentaren paperak betetzeko, telebistan elkarrizketa bat egiteko, askok sentitzen dute, ez dutela galesa behar bezain ongi hitz egiten. Hori hor dagoelako, lehen galesa ongi hitz egiten zutela zirenak, apaizak, unibertsitateko irakasleak eta telebistako aurkezleak zirela pentsatzen zelako. Orduan askok esaten dute, bai, badakit galesez, baina ez dut ongi hitz egiten. Orduan nahiago dute elkarrizketa hori ingelesez hitz egin. Kontua da, gai izango liratekeela, baina hor daukate hori. Eta azken 10 urteetan, eraman izan da aurrera plan bat, izena duna galesez ongi dakizu. Animatu egiten ditugu, hitz egitera, galesa erabiltzera. Eta esaten dugu, animatzen bazara galesez egitera aurrera, ongi dakizu. Eta honek indar handia du, potentzial handia du, jende askok bizi izan duelako,
haien burarekiko zalantza hori, esan izan zaie, gainera haien hizkuntza, etzela bulegoetan erabiltzeko hizkuntza bat, seguraski Euskal Herrian ere pasako zitzaizuen, esango zizueten, bazela hizkuntza bat, familiarekin erabiltzeko, edo horrelako esparru informalean erabiltzeko. Eta kontua da, duela urte batzuk arte, dena egiten zela galesen. Dena, trantsakzioak, ontzien eraikuntzak, mehatzetako lanak, trenbideen eraikuntza, politika, dena egiten zen galesez. 1900 arte. Azkeneko 2 belaunaldietan soilik gertatu da eraldaketa hau. Eta oinarrian, estatuak hezkuntzaren bidartez esan die zuen hizkuntza ez da garrantzitsua, hilda dago, ez da existitzen Britainia handi moderno honetan. Beraz, psikologia sozial hori, tentsio hori, hor dago. Eta hori landu egin behar da, haien burua publikoan nola aurkezten duten. Eta noski horretarako beharrezkoak dira gauza asko. Softwarea, Microsoft, dena galesez izatea. Hori, jendeak galesez baldin badauka, erabili egingo du. Ingelesa zenbaten badiozu automatikoki erabiliko dute ingelesa. Beraz, nola areagotu konfiantza hori, nola sustatu konfiantza hori. Hasiera batean, 3 urterako aurrera eramateko ideia zegoen, eta programa bat aurrera eraman zen, eta arrakasta oso handia izan zuen. Hain zen handia, arrakasta gobernua bere egin zuela, eta badu buru main izeneko programa bat 2015 arte eduki zuen luzatzeko asmoa egon daiteke. Eta honetan egiten dena da, zerbitzu publikoetan lan egiten dutenei prestakuntza eman. Osasungintzan, unibertsitatean, hezkuntzako beste mailatan, saltokietan, prestakuntza ematen zaie eta horrela jendeak konfiantza handiagoa sentitzen du. Beste eremu bat landu duguna, eremukako ekimenak dira. Askotan ikusi dugu nola kontseiluaren arabera bazeuden ekimenak aurrera ematen zirenak, baina eskualde mailan. Eta martxan jarri ziren 14 hizkuntza ekimen, Galesaren Kontseiluaren eta hainbat toki erakunderen eskutik, arreta zehatza eta koordinazio maila handiagoa lortzeko, galesa erabiltzeko aukera berria sortzeko asmoz. 14 hizkuntza ekimen horietan sartu ziren unibertsitateak, institutoak, eskolak, voluntarioak, kiroltaldeak, telebista. Tokiko eremu horietan gertatzen ziren guztiak batu ziren. Landa eremuetan, ere aurrera eraman ziren, eta elkartu egin ziren era guztietako ekimenak elkarrekin galesa sustatzeko. Ordura arte bazeuden ekimen individualak, berairen eragina zutena, baina zuten metatze eragin bat. Bakoitza bere mezua ematen zuen, baina ez modu koordinatu batean. Pentsatzen dugu ekimen koordinatu batekin emaitza askoz ere eraginkorragoa dela. Zein abantaila ditu horrelako ekimen batek? Eskala askoz handiagoan lan egiten duela. Zein da desabantaila? Parte nagusiak gobernu nazionala eta tokiko gobernua izan zirela. Izan zen ere pobreziaren aurkako programa bat, desindustrializatutako eremuetan aurrera eraman zena, jendeak galesa erabiltzezan lanean, baita ere maiatzetan lan egin zuten pertsonei prestakuntza eman zitzaien, fabriketako langileei prestakuntza eman zitzaien, aukera gehiago izan zitzaten lanerako, krisialdia eta gero, galesen desindustrializazio eta gero pobrezia handia zegoelako eta desenplegu maila handia gizonen artean. Beraz, saiatu ginen ere, galesa sustatzeaz gainera, egiturazko pobrezia horri aurre egiten. Eta zein da arazoa? Gobernuak dirua jartzen duenez, gobernuak erabakitzen duela, nondik norakoa. Eta hor tentsioa sortzen da.
gobernuak baimenduko duen horren bitartez, diruaren edo inbertsioaren bitartez, eta komunitateak nahi duen horren artean. Askotan ez dute zertan ados egon komunitateak eta gobernuak, beraz badago egiturazko tentsio bat komunitatearen sormenaren artean eta gobernuak ezartzen duen agenda horren artekoan. Noski agenda hori hizkuntza zaratago doa, berdintasuna, prestakuntza, pobrezia, bezalako gaiak ere landu nahi dituztelako. Komunitateak berak, ekimen arrakastatsuak izan ditu, mentra Iaiz izenekoak, dira erakunde edo organismo batzuk, agintaritza bakoitzak berea du, eta badaude hezkuntza sistematik kanpo eta hizkuntzaren sustapenean lan egiten dute. Ez badakizue asko, honi buruz benetan komentatzen dizuet irakurtzea. Katalunian ere badute antzeko zerbait, baina bada zerbait organikoagoa, ez da gobernuak aurrera eramandako zerbait. Entra Iaizek, hizkuntza agentzia hauek, lan egiten dute, jakiteko nola lor dezake komunitateak hizkuntza mobilizazioaren politiketan parte hartzea, komunitate horietako pertsonak alienatzeko arriskurik izan gabe, hizkuntza suspertzeko ahaleginak haien izenean bideratzen direnean. Hauen helburua zen aurrera egitea, ez izatea 5 urteko ekimen bat, baizik eta bere burua mantentzen zuen ekimen bat izatea, galesaren erabilera sustatzeko. Beraz, nola parte hartu dezakete komunitateek politika horietan, mobilizazio horretan, alienatuak izan gabe. Urrunegi baldin badoaz, asko pentsatuko dute, nik ez du sinisten, alderdi horretan, ez naute kontuan hartzen, beraz, kontuz lan egin behar da. Kontuz lan egin behar da, eta entzun egin behar da, bertakoek zer nahi duten. Haien buruari dagokionez, haien seme-alabei dagokionez, eta hizkuntzari dagokionez. Izan daiteke zerbait oso sinplea, futbolean aritzea galesez, negozio bat aurrera eramatea galesez, 10 urtez lan egin gabe egon den emakume batek seme-alabak izan dituelako berriro laneratu nahi badu, aukera ematea galesa berritzeko edo galesa gehiago ikasteko, ikusi behar dira, zeintzu diran behar hauek. Eta badago furgoneta bat, joaten dena eskualdez eskualdera, badaude tutoreak, ordenagailuak, eta jendeari erakusten zaio ordenagailuan galesez ibiltzeko. Eta hor sartzen dira, gaitasun berriak ikasi dituztenak, berriz lanean hasi nahi den emakume hori, ematen zaizkie, beraientzat garrantzitsua diren gaitasun batzuk. Horrelako ekimenak komunitatea berak finantzatzen ditu, batzuetan gobernuaren laguntza txiki bat jasotzen dute, eta komunitateak eramaten ditu aurrera. Mentra Iaiz hauek askatasuna dute sormena erabiltzeko. Baina, sarritan, maila organiko, komunitateko ideia hauek trabatu egiten dira burokrazian. Arrakasta baldin badute, aurrera egin nahi dute, hazi egin nahi dute, komunitatea zaratago joan behar dira, eta horretarako behar dituzte finantzak, hau da dirua, baliabideak behar dituzte. Eta horiek lortuko dituzte hainbat eragileen aldetik. Eta hor burokrazia sartzen da. Eta zein da tentazioa burokrazia tartean sartzen denean, esatea, begira, baduzu dirua, baina hau eta bestea egin behar dituzu. Eta komunitate batzuk pozik daude, hori eginda, baina beste batzuk esate dute. Guk ez gara eragile publikoak, ez gara funtzionarioak, gu tokiko pertsonak gara eta gure helburua da hau hobetzea. Eta askotan, burokrazia sartzen denan hori esaten zaie, gure helburuak lehentasuna hau dira, beraz hau eta bestea egin beharko duzue. Beraz, askotan ikusten dugu tentsioa, gobernuak finantzatu nahi duenaren eta sormenaren artean. Baina arazo horri aurre egin behar zaio. Berez, Galesaren Kontseilua da erakunde gorena,
lehen esan dudan bezala, ikerketaz eta arduratzen dira, eta niri asko gustatzen zait Euskal Herrian nolako plangintza duzuen. Analisiak egin zenituzten, datuak aztertu zenituzten, euskararen erabileraren moduak aztertu zenituzten eskualdeka, eremuka, herrialdeka, eta horren arabera proposatu zenuten etengabeko prozesu bat, hori da, zuen politika, ez da? Estatistikan oinarritu zarete, zuen iritziak sortzeko. 84tik aurrera hasi zen horretan ere Galesaren Kontseilua 2012 arte. Zeintzuk izan ziren erronka nagusia? Benetan naizela bilatu benetako datuak, ez hainbeste propagandan oinarritu, eta aztertu naizen ea zein jarduera koordinatu zitezkeen baliabideak erabiliz, erabilera ahalik eta gehien bultzatzeko. Lankidetza garrantzitsua da, eta uste dut horretan ari zaretela zuek ere. Eragile guztiek baldin badute norabide komun bat, hau da guk 80ko hamarkadatik aurrera, jendea indartu egiten da eta bultzatu egiten zaie mugimendu progresimo bakar batean. Bultzatu egin da foroak sortzea, jendeak eztabaida dezan zer behar dugu gure komunitatean, nola sustatu dezakegu galesa ikastetxeetatik kanpo, nola artikulatuko ditu proiektuak, honek ahaldundu egiten du, boteretu egiten du jendea, demokrazioa akzioan da. Ez da gobernuak jendeari esanez honela jokatu behar duzu, hau egin behar duzu, bada haiei ematen zaien leku bat, eskualde mailan, tokialde, konderri mailan, jendeak erabaki dezan zer egin nahi duten. Jendeak sentitu dezan baduela ardura bat, baduela boterea haien hizkuntzaren gainean. Gobernuak ez dituzte hizkuntza salbatzen, jendeak salbatzen ditu. Eta hizkuntza baten garrantziaren maila ikus dezakegu etxean gertatzen dena behatuz, ospitalean gertatzen dena behatuz, ikastetxe bateko jolastokean gertatzen dena behatuz. Ez da gobernu baten politika batean ikusten, jendeak egiten duenean ikusten da. Beraz, aurrera pausa hauek zerikusi izan dute komunitatearen alduntzearekin, jendearen alduntzearekin. Beraz, menterria iza, honela definitzen da. Publikoa da, jarduera publikoak, jarduerak edozein eremutan sustatzen ditu, galesa sustatzeko eta indartzeko. Eraldaketa sozial bat bilatzen du, galesa eremu berrietara eramateko, eta baita ere lagundu egiten ditu garapen gutxiko lekuak. 22 mentrauliai zaude galesen eta arrakastatsuak izan dira. Egon ziren etorkin asko, Argentinako hegoaldera gales asko joan ziren, eta sortu zuten galesa eta espainola hitz egiten duen komunitate elebidun bat, bitxia da, jende honek hitz egiten du edo gaztelania edo galesa, ezta? Zu ohituta zaude galesa ikusten ingelesarekin batera, baina haientzat gaztelania zen beste hizkuntza dominantea. Patagonian beraz badago ere mentrauliaiz bat, haiekin lan egiteko. Badaude edo badira ere hizkuntzaren plangintza egiteko erakundeak, ez dira gobernuaren parteak, baina badira agentziak lan horretan dabiltzanak. Azkenekoa, nik ere Cardiffen hizkuntza sailean ari nintzenean, esan nuen egin genezaken gomendiorik onena zela izatea koordinazio bat biltzeko zer egiten ari ziren mentrauliaiz hauetan, eta garrantzitsua zela aurrekontua ematea. Haien helburua betetzen bazituzten, hurrengo urtean diru gehiago emango zitzaien, noski nik gobernuaren ikuspegitik proposatu nuen, baina egin behar duzu sustatzaile lan hori, eta zu aktivista baldin bazara, zu segurtasuna nahi duzu, jakin nahi duzu zure programa garatu ahal izango dituzula 5 urtetan, 10 urtetan,
nahi duzu izan sentsazio hori zure ideiak aurrera eraman ditzakezula eta finantzaketa ez dela amaituko. Beraz, gobernuak bermatu egin zuen finantzaketa hori eta horrela mentraien lan egiteko modua eraldatu egin da. Jendea beste modu batera erakartzen dute, badituzte pertain eta luzerako programak, badakitelako finantzaketa eta baliabideak dituztela. Bosgarren eremu bat, hiri eremuak dira. Hiri eremuak galesa ama hizkuntza bezala dutenentzat eta galesa ikasten ari direnentzat guneak ematea, gune seguruak ematea galesa erabil dezaten. Eta gune horietan antolatu daitezke eztabaidak, kontzertuak, antzerki lanak. Galesez horrelako zerbitzuak eskaintzen dira eta arrakasta handia dute topaketa sozialerako guneak direlako. Arrakasta dute, zuk atea zarkatzen duzunean badakizulako dena galesez gertatuko dela. Eta agian zaituzte konbintzituko, baina ingelesa hain da indartsua galesen. Bi pertsonek galesez ari baldin badira eta hirugarren bat ingelesa soilik hitz egiten duena baldin bada, hasiko dira ingelesez hitz egiten. Horrelako guneetan jendeak galesez hitz egiten jarraitzen du. Beraz, zuk galesa erabili nahi baduzu eta zure ingurunean ingelesa baldin bada nagusi, nola joko duzu? Horrelako zentroetara joan zaitezke. Zerbitzuak informazioa eskaintzen dituzte, aisialdiko jarduerak ere eskaintzen dituzte, galesa erabili nahi duenak mundu moderno honetan erabil dezan. Gazteentzako hainbat ekimen daude, oso dinamikoak dira, oso errotuta daude, eta noski ere hemen espero daiteke horrelako ekimenak aurrera eramatea. Batez ere herri txikietan bultzatzen dira antzerki lanak, galesko pop estena, diskoetxeak, jendeak elkarri laguntzen dio sormen handiz. Eta hemendik garrantzitsuena da, baditugula State for Die izeneko tokiko txapelketak eta txapelketa nazionalak. Ez dira profesionalak, baina badira estandar profesionalak dituzten txapelketak. Zeinetan sartzen diren dantza, koruak, koru mistoak, emakumeen eta gizonen koruak, era guztietako jarduerak. Hau da, txapelketa nazionalaren irudi bat, abuztuan eramaten da aurrera, galesen, eta honetarako prestatzen diren pertsona gehienak jende arrunta dira, baina hemendik sartzen dira, hemendik ateratzen dira galeseko izarrak, telebistan lan egiten dutenak, musika klasikoan ospetsuak direnak, eta asko jauzia egiten dute beste herrialdetara, Erresuma Batura. Prestatuak daudelako eta txapelketa askotan parte hartzen dutelako. Maiatza eta abuztua bitartean badaude maila desberdineko txapelketak eta honekin lortzen dena da aurre konfiantza izatea. Erakusten diegu 5 urtetik aurrera konfiantza izaten. Ni ere ohituta naiz agertokietan egoten. Txikitatik irakatsi zidaten konfiantza izan behar nuela agertoki batean egoteko eta ulertzen ona edo gai izango ez banintz ez lidatekela eskatuko agertokian egotea. Beraz, horrelako jarduerak egiten ditugunean aurrek, gaztek, konfiantza lortzen dute. Galesa erabiltzeko abesten, antzerki lanak antzesten eta barretan. Hemen ikusi ezakezu ere txapelketaren beste irudi bat, topaketa hauetan jendeak lagunak egiten ditu. Edabidei dagokienez, Londresez gainera, Galesen dago Britania handiko edabideen konzentrazio mailarik handiena. Gehienak Cardiffen daude, denek badute jatorri galesa, eta erantzuten diete galesen beharri, baina baita ere Ingalaterrako edo Erresuma Batuko beste ikuslei.
Beraz, zu has zaitezke hemen, galesko telebista batean, baina agian BBC-en aurrera egin dezakezu eta Australiako saio batean agertuko zara, adibidez. Beraz, jendeak garatzen ditu bere gaitasunak kamera aurrean, kamera atzean, eta bada ere sormena bultzatzeko modu bat. Gainera, kontuan izan behar da, lanpostuak oso ongi ordainduta daudela, eta beraz, zuk telebistan lan egiten baduzu, irratian, jakin behar duzu ongi hitz egiten galesez eta interesatzen zaizu gainera. Aukera profesionalak ere izango dituzulako. Beste gutxiengo edo hizkuntza gutxitu batzuekin alderatuta, galesak badu sare sozialetan indar handia, iteak ere ongi garatuta ditu, Gales iparraldeko Bangorreko unibertsitatean badago hizkuntza teknologien zentro bat, eta gainera ongi garatutako korpus badago aztertzeko nola erabiltzen den galesa sare sozialetan. Esan bezala, lege neurri berriak atera dira aurrera galesen. 2012an abolitu egin zen galesaren kontseilua eta galesak bereganatu egin zuen galesaren sailaren bitartez ardura hau, eta sortu egin zen galesko hizkuntza komisarioaren irudia. Komisario honek duela 2 urte urrats garrantzitsu batzuk eman zituen. Horietako bat izan zen jendeari onartzea eskubide osoa galesa haien lanean erabiltzeko. Lehenengo aldiz, langile talde batek galesez egin nahi badu haien lanean, badute babes legal bat. Eta isurak ezarri daitezke eskubide hau betetzen ez bada. Hori eraldaketa izugarria da galeseko ekonomian. Orain arte, bultzatu egiten zen sektore publikoan, unibertsitatean, ospitaletan, baina orain sektore pribatuan langileek ere erabaki dezakete galesa erabili nahi duten. Fabrika batean, teknologia garatzeko zentro batean, eta haien nagusiak erresistentzia aurkezten badu, haien eskubidea balia ditzakete. Zein den mezua? Zein zentzu du jendea galesa erabiltzera bultzatzea, maila oso batekin, lanera heltzen direnean ezin badute galesa erabili. Ez du zentzurik. Jendearen itxaropenak kudeatzeko, kontuan izan behar duzu, ezin diozula esan garatu zure gaitasuna, galesa hitz egiteko, baina gero ez erabili lanean. Beraz, hori izan da komisarioaren esku hartze bat, eta erabat eraldatu egin du sektore pribatuan galesa erabiltzeko aukera. Eta horrek barnatzen ditu bankuak, aseguruetxeak, industriak, fabrikak. Eta honek esan nahi du ez dela izango soilik lanerako hizkuntza bat, baizik eta sistema osoaren parte handi bat. Ongi, amaitzeko edo amaitzen hasteko, kontuan izan behar dugu galesko gobernuak kontseilua bertan behera utzi zuela, eta helburua izan dela gaitasun berriak ematea sail berriari. Zergatik, bultzatu nahi delako, lehen esan dudan bezala, jarrera aldaketa bat, eta horrerako beharrezkoa da, edo gobernuari iruditzen zaio, beharrezkoa dela metatze efektu bat bilatzea, eta horretarako sail bakar bat, indartsu bat behar da, galesaz arduratzeko eta ekimen horiek guztiak bultzatzeko. Datorren urtean, abiaraziko dela espero da, eta bere helburua izango da jarreran, portaeretan eraldaketa bat bilatzea. Eta gertatzen dena da ere ikuspegi aldaketa bat. Ez dira eskatzen orain bete beharrak edo eskubideak, eskatzen dena da jarrera aldaketa bat. Eta gobernuak horretarako ebaluatuko du nola erabili dituzu zure baliabidea, zenbat jende parte hartu du programa honetan, ebaluatu egingo ditu emaitzak. Orain arte etzen egiteko, jendeak lan egiten zuen, baina etzen ebaluatzen. Lehen propaganda egiten zen, eta noski egon ziren ekimen arrakastatsuak, baina orain bilatzen dena da
mezu bakarra bideratzea, galesaren erabilera sustatzea eta jendearen portaera ereduak aldatzea. Gizon honek, Carwyn Jonesek, iragarri zuen galesa hitz egiten zuten 1 milioi bat pertsona sortzeko ambizioa zegoela, 2050erako, hezkuntza sistemak sortu behar zituen, 1 milioi hiztun hauek, baina ni pentsatzen dut edo galdu nahi dut egingarria alda, nola garatuko dira 6 eremu klabeak, plangintza, hezkuntzaren politika, normalizazioa, hezkuntza, jendea prestatu egin behar duzu, eta ez soilik galesan bizi direnak, baita ere kanpora joaten direnak. Edo horiek ez dute kontatuko, zer kontatuko da, bakarrik galesen bizi direnak, horrek aldaketa handi bat suposatuko luke, 1 milioi bat pertsona galesez hitz egiten izatea, baina baita ere bada arrisku bat. Nortzuk joko dira hiztuntzat, beraz, nola definituko dira, 30 urte barru, helburuak egingarriak dira, eta betetzen ez badira, benetan axola aldu. Benetan axola duena da, galesa benetan erabiltzea. Ez du axola, 900.000, milioi bat edo 1,5 milioi ez du baldin badituzu. Garrantzitsuena da, galesa erabiltzea hizkuntza propio bezala. Hezkuntza noski gakoa da, eta hor hazkunde bat gertatu beharko da. Baina, badaude ere ezagutzen ez ditugun ondorio posible batzuk, eta hori buruz hitz egingo dizuet. Hizkuntzaren erabilera askotan ez da sustatzen propagandak iradokitzen duen bezain beste. Askotan, jendeak duen erantzuna ez da programak dioena bezain arrakastatsua. Komunitate askotan, ahultze prozesu bat dago, gazte asko beste herrialdetara joaten ari dira. Eztabaida handia dago ere Brexitarekin, ea zer gertatuko den, orain arte, esaten genuen eleaniztasuna, elebiduntasuna, galesen zela Europako joera baten isla. Hau da, eleaniztasuna sustatzea. Kentzen baduzu Britaniako diskurtso politiko horretatik elementu hori, elementu europear hori, berriro lehengo egoeran gaude, galesa ahula da. Beraz, hor eztabaida ere badago, eta badaude beraz, erronka eta mehatxu asko Brexitarekin lotuta. Zeintzu dira arazo nagusiak, zuek ere izango dituzue pentsatzen dut. Kritikoa da, hizkuntza sustatzea, jendeak gai izan behar da, hizkuntza hori erabiliz bizitzeko ogibide bat izateko. Horregatik merezi du hizkuntza bat hitz egiteak, ez da kontu kultural bat, ez da atxikimendu kultural bat, ez da leiala izatearen kontu bat. Jendeak gai izan behar da, haien bizitzan zehar erabiltzeko ikasi dituzten gaitasun horiek. Eta noski, badaude ere ohar handiak zuentzat, baizik eta guretzat. Galesa, euskara, katalana bezalako hizkuntzak sustatzea gai politikoa da, noski. Baina ez litzateke izan behar norberarentzat egiten duen ariketa bat, ez da ariketa ziniko bat izan behar. Gobernua aldatzen denean, noski, aldatu daitezke lehentasunak, baina hizkuntzaren sustapenak jarraitu egin beharko luke. Bilatu behar dira, jarduerarik onenak, kontuan izan behar dugu aurrera eraman diren proiektu askok arrakasta izan dutela, batzuk zatikatuak izan direla, eta batzuetan soilik urte bete edo 2 urterako finantzaketa gondera, eta horregatik epe motzeko ekimenak izan dira. Hori aldatzen ari da, gaur egun eta pozten nau, jendeak orain gehiago konfiatzen du hizkuntzaren plangintzan, eta agian aipatu beharra dago ere hizkuntzaren plangintzak hizkuntzarekin izan behar duela zerikusia, eta plangintza izan behar dela epe luzerako, ez epe laburrerako. Gobernuek 4-5 urte irauten dute, baina hizkuntza bat bizi berritzeko behar duzu aldaketa bat belaunaldietan, plangintza egin behar da hurrengo 2-3 belaunaldientzat, eta uste eta borondate politikoaren bitartez eman behar da babes bat proiektu horientzat.
gobernuaren bizitzaz aratago edo plangintza egiten duen taldeaz aratago. Eta garrantzitsuena kontuan izan behar ditugula zein emaitza ditugun. Zuen programekin nahi dugu jendearen jarrera aldatzea. Ez behin, ez bi bider, baizik eta modu sistematikoan. Errotuta egon behar da haien psikean, errotuta egon behar da haien hizkuntza erabilera hautuan. Beraz, arrakasta izan dezakete, kanpaina interbentzionistek parte hartu dute edo haien esku hartza izan dute, adibidez, sustatu denean, jendeak edan duenean ez gidatzea, hizkuntzarekin ere funtzionatu dezake. Azken batean, osasungintzaren politikak eta hizkuntzaren politika desberdinak aldira. Eta hori berezitasun bada, hizkuntza gutxituek hizkuntza gutxituak ulertu behar dira denon ondasun bat bezala. Nahiz eta nik euskaraz hitz egin edo katalanez hitz egin edo galesez hitz egin ulertu behar dut hori badela ondasun publiko bat. Zer esan nahi duen gu profesionalago izan behar garela, politikak garatzeko orduan, politikak ezartzeko orduan, eta kontuan izan behar dugula hizkuntza politikak ez dituztela denek partekatzen osasungintzakoa bezala, eta horrexegatik argiak izan behar gara, eta ikasi behar dugu jendeari erakusten haien intereserako dela euskararen sustapena, adibidez, nahiz eta haiek ikusteko gai izatea. Agian haien bizilagunek argiago ikusiko dute edo haien seme-alabek. Beraz, zeintzuk lirateke lehentasunak? Lehentasuna izan behar da, jendearen jarrera aldatzea, portaera onak, ohitura onak, bultzatzea, hizkuntzaren aukeraketa bultzatzea, eta horiek gizartean txertatzea, errotzea. Nahi badugu gure programek epe luzeko eragin bat izatea. Noski denbora behar da, artikulazioa behar da, ahalegina behar da, eta baita ere pazientzia. Pazientzia agortzen bat zaigu, esaten badugu hau probatu dugu eta epe laburran ez dugu emaitzarik eman, orduan bete dugu gobernuaren epe motzeko kanpaina hori. Eta zein da horrek duen aldea? Gobernuek esparru bat ezartzen dutela, finantzaketan ematen dutela, baina ez dutela kontrolatzen. Gu, jendea, gara, gure hizkuntzaren garapena kontrolatzen dugunak. Eta guk gure barruan, gure bihotzean, gure buruan ez badugu sentitzen euskara beharrezkoa dela gure etorkizunerako, jendeak ez badu hori sinesten, jendeari denbora galaraziko diogu. Beraz, hori da planteatu behar duguna, zer espero dugu gure programatik, eta beretan sinesten aldugu funtzionatuko duela. Sinetsita baldin bagaude, orduan, konbentzitu baldin bagaude, lortuko dugu jendea konbentzitzea ez esaten dugunagatik, baizik eta gure ereduarekin jendea inspiratuko dugulako. Jendeak ez du entzuten esaten duzuna, jendea zure ekintzak entzuten ditu. Beraz, espero dut zuen ekimenak arrakasta izatea aurten, baina baita ere hurrengo 30-50 urteetan. Elkarrekin, honetan saiatzen zareten bakoitzean, metatze efektu hori izango duzuelako. Eta horregatik, emaitzak ez badira nahi zen dituzenak, edo ez badira perfektuak, ez zarete desanimatuko. Normala da, espero dezakegu emaitzetan gora berak izatea, pertsona garelako, eta gizarte honetan kontuan izan behar dugu, sustatu egin behar dela ere ez gobernuaren kontrola, baizik eta pertsonen erabakitzeko gaitasun hori. Elkarrekin lan egiten baduzue, zuen programan sinesten baduzue, arrakasta izan dezakezue. Mila esker. Thank you very much. Esan da dago beraz, zuen txanda da, eta baita ere, momentu honetan, zuen txanda da, nahi izan eskero, galderak egiteko gure konbidatuari. Mikrofonoa eskuan bertan bada galdera bat, egin nahia, berak entzun egingo du eta itzuli egingo diote, beraz nahi duzuen hizkuntzan egin dezakezu, euskera zala ingelesez nahi izan eskero? Of course. Bai, egunon. Mila esker eta zorionak egindako ibilbidearen gaitxik. Oso zaila da zuen egoera eta animoak aurrera egiteko. Guk ezagutzen dugu oso ondo zaila den bi hizkuntza erraldo inguratuta zaudenean hizkuntza gutxitu baten aldeko lan egitea, eta zuek bereziki
mehatxu oso potoloa duzu ez, gaur egun ingelesa erraldoi horietan lehenengoetarikoa da, ez? Galdera zehatz bat egin nahi dizut, ez da igual justo hitzaldiaren muinetakoa, baina da gai txiki bat, baina guretzako garrantzitsua neurri baten. Aipatu duzu nola emandako aurrera pausoen artean ezarri den galesera hitz egiteko eskubidea, galesera erabiltzeko eskubidea lanean. Zalantza pare bat. Hori modu unibertsalean ezarri duzue, berez langile batek aldarrikatu aldu berak galesera erabiltzea bere lanean naiz eta ingurukoek bera ez ulertu? Zuk lanean idatzi bat egin behar baduzu eta idatzi hori zuzenduta badago beste lankide bati zeinek ez duen galesera ulertzen, hor bitartekoa jarri behar dira, berak eskubidea du horrela egiteko. Gero, langile horrek ez erakunde barruko baizik eta kanpoko herritarrekin harremana badu haien hautura moldatu behar du bere jarrera, edo berak mantendu aldu bere hautua galesera erabiltzeko, eta horrekin lotuta enpresa pribatuetan agian ez, baina erakunde publikoetan suposatzen dut neurriak hartzen direnean agian galeseraren alde ezarriko dala batzuetan hizkuntza, lana ze hizkuntzatan egin, zein da lan hizkuntza. Erakundeek badute behartzea galesera ezagutzen duten langileei beraien lana galeseraz burutzeko. Well, if we start with the last part of your... Bai, has gaitezen azkeneko partearekin, toki agintariek, batez ere Galesko iparraldean eta mendebaldean, Kardigan, Kanelbon, Kamarden eta horrelakoetan, batez ere galesez egiten dute lana, haien hizkuntza nagusia hori da. Eremu horretan, erakunde publikoetan galesez egiten dute. Haien da lanerako lehenengo hizkuntza. Eta beste konderriekin galesez komunikatzen dira, eta gobernu nazionalarekin ere galesez komunikatzen dira. Beraz, bai, agintari publikoek badute eskubidea galesa erabiltzeko hizkuntza nagusi bezala. Baina, sektore pribatuan zatiketa handia dago. Enpresa txiki eta ertainek, 150 langiletik behera dituztenak, batez ere lan egite dute turismoarekin, nekazaritzan, eta gehienek, edo askok, galesez lan egiten dute. Barrurantz. Kanpora begira, normalean elebidunak dira, eta noski produktua esportatzen ari badira, frantsesa edo ingelesa erabiliko dute, ez dute galesa erabiliko galesetik kanpo. Zein izan da desberdintasuna orain gertatu dena, jende askok nahi badu galesa erabili haien enpresan, edo nahi badute erantzukizun batzuk galesez egitea, orain nagusiak ezin duela esan, ezin dutela hitz egin ingelesez. Batzordeak ezarri du posible dela zenbat erabiltzen den, hori negoziazio prozesu baten emaitza da. Lantokian bertan negoziatzen dute. Bakarra baldin bazara, enpresa pribatu batean, galesa hitz egiten ez zara urrunegi iritsiko. Galesa hitz egiten baduzu eta ez ingelesa, ez da? Tontakeria litzateke, baina banketxe batean, ospitale batean, adibidez, galesa erabili daiteke lanerako hizkuntza bezala. Erabaki horiek jasotzari dagokionez, beste unitate bateri haien txostena bidaltzeari dagokionez, normalean elebidunean joaten dira, askotan medikuen artean ingelesez egiten dituzte komunikazio horiek, ikerketarako urrengo urratsa ingelesez lan egiten delako. Adibidez, demagun azertu nahi dutela, noski egon daiteke pazientearen informazioa galesez, baina hori ikerketa zentroetara eramaten denan ingelesez eramaten da. Minbiziaren ikerketan aritzen diren asko ez direlako galesak ere, ez da?
batzordeak lortu duena da plataforma bat sortzea. Eta etorkizunean, jendeak gehiago ikasten badu galesez, espero dut, gazteen 40% belaunaldi honetan galesa ongi hitz egingo duela, espero dut, pertsona horiek aukeratu ahal izango dute galesez lan egitea. Autu naturala izango da. Ni eskolara joan nintzenean, 23 pertsona ginen elebidunak, orain milaka daude matrikulatzen urtero galesez. Beraz, hezkuntza sistema hobetzen denean, espero dezakegu hobeto egingo dela ere hizkuntzaren erabilera sektore pribatuan bezeroek eskatuko dutelako eta langilea beraiek ere gai izango direla galesez hitz egiteko. Hala bada mesedez altxa eskua. Uste dut ezetz. Argiek ez dute oso ondo ikusten uzten. Ez dago besterik, beraz, txalo handi bat emango diogu, agur esateko eta eskerrak emateko gure gonbidatuari. Thank you very much.